Orain 10 urte, une hauetan bertan, Guardia Zibilaren esku inkomunikaturik geunden. Impunitate osoz torturatuak izan ginen. Guardia Zibilak torturatu gintuen. Horrela adierazi zuen Europar Kontseiluaren organoa den tortuaren prebentziorako Europako batzordeak, CPT-ek. 2008 urtean egin zuen informean. Gaur bentan, hirugarren aldiz gure auzian, Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak Espainiar Erreinua kondenatu du nik ezarritako tortura salaketa ez ikertzeagatik. Aurrez Jon Patxi Arratibel eta Xabier Beortegirekin gertatu bezala. 11. aldiz kondenatu du Espainia Estrasburgoko auzitegiak. Gure auzian instrukzioko epailea Fernando Grande Marlaska izan zen, egun barne ministroa dena. Bera zen gure segurtasun fisikoa zein psikologikoa bermatzeko arduradun nagusia. Eta nahiko agirikoa da ez zuela egin. 6. aldia da Estrasburgok Espainiari ezarritako kondenetan instrukzio epailea Marlaska dela. Gizon honek munduko marka guztiak hautsi ditu ziurrenik. Edozein estatu demokratikoan gutxienez ikerketa bat irekiko zitzaion. Espainian ministroaren kontseilura promozionatu dute. Espainiako gobernuak Euskal Herrian independentismoaren aurka tortura erabili izana onartu behar du. Ez ekimen puntual gisa baizik eta praktika sistematiko moduan. Torturatuak izan diren pertsonak errekonozimendua eta erreparazioa bidele dute. Merezi dute. Hala nola horrelakorik inoiz gehiago ez errepikatzeko bermeak. Nafarroako gobernuari eskakizun bat luzatzen diogu. Herrialde honetan, Espainiako segurtasun indarren eskuetan tortura jasan ahal izan duten herritarren kopurua ikertu dezala. Ah,